Sustraia saioari Jon Etxeberria Erlezainak emango dio hasiera. 3 azokatan merkaturatzen duen eztia ekologikoa da. Nafarroan dituen erlategietako bat bisitatuko dugu. Gipuzkoako mendilarreen irekiera ofiziala laburtuko dizuegu albistegian. Ekitaldia Zelatungo mendilepoan izan zen maiatzaren batean ostiralean. Amaitzeko Ibairen eta Julenen ganadutegiak bisitatuko ditugu. Terreña Bellarraza autoktonoarekin lan egiten duten bokaziozko 2 abeltzain gazte dira. Desagertzeko arriskuan dagoen eta gure ondare aberatsaren parte den arraza bat ezagutuko dugu bien laguntzaz. Jon Etxeberria Erlezaina Beasaingo merkatuan aurkitu dezakegu haren ezti barietateetako bat eskuratzeko. Era ekologikoan ekoizten du eta 2014az geroztik dihardu erlezaintzan. Ekoizle txiki bat da, baina sektorean oso inplikatua. Erbel elkarteko kide da eta Euskal Herriko beste 40 erlezainekin batera hobekuntza genetikoaz arduratuta dabil, batez ere erleen otzantasuna eta gaixotasunekiko erresistentzia bilatu nahian. Ataunen badago erleak estaltzeko estazio bat. Bai, erlezaintza zala horre aparkatuta neuken kontu bat, duela urte asko, eta lanbidez aldatu beharra gertatuta apustu hori egitea erabaki nuen. Eta, azoketaran egoten naiz, eta, poliki-poliki, jendea eziz, azkenean nik ekoizten dudana, bai, udaberri udan egoten naiz oso erletan sartuta, eta udazken neguan produktua saltzea dedikatzen naiz. Beasaingo, Tolosako eta Ordiziako azoketan eta 2 dendatan saltzen ditu bere eztiak. Azokak egiten ditut Beasain, Ordizi eta Tolosakoa. Eta, nire ohiko produktua eztia izaten da, batez ere. Lote desberdinak egiten ditut eta saiatzen naiz urten arabera, aldan da lote gehien egiten. 8, 9, 10, 11, segun urtean nola etortzen den. Eta eztiaz aparte gero baita polena, propoleoa, erregina jalea izaten ditut. Eta, erregin azkuntzan ere egiten dut, baina horiek ez ditut azoka ekartzen. Horiek beste bide batetik joten dira. Lagun eta bezero asko hurbiltzen zaizkio. Haiekin sozializatuz ezagutzen ditu haien beharrak, eta horrek produktua dibertsifikatzen laguntzen dio. Baina galdera tipiko izaten da, azokara etortzen dienen, emaiazu ezti bat, da ze ezti gustatzen zaizu. Eta esaten diozunean, ezti desberdinak dituzula, probatzeko ematen dituzu, eta berari hobekien egokitzen zaionakin eramatea da kuestioa, ez? Eta, aprobetxatzen duzu baita salmentatzen honetan, eztiak egia da beste tiraizo badaukela, baita propoleoa, polena, jaleak eta eskaintzeko bide ematen dizu. Merkatu hau indartzeko, Beasaingo udalak ikasleen bisitak antolatzen ditu tokiko ekoizpenak ezagutu ditzaten. Jonentzat pozgarria da erlezaintzaren garrantzia azaltzea. Baina badia hamarkada batzuk, azokak pixkat berantza etorri dienak, baserrietako produktuak ez dira ekartzen lehen bezala azoketara. Oain momentu honetan hemen gaudenok, azokan gaudenok batez ere profesionala gara, hau asko aldatu da eta berriz ere nahi dana da berpiztea, azokak berpiztea. Eta horiei begira, ikastetxetik datozen ume hauekin, batez ere, nola esateko etorkizuna bada, batetik, bestetik baita familiak eta engantzatzeko modu bat bada, eta hortan lan asko ari da egiten, azok hau. Jonek erlauntzak ditu Araban, Gipuzkoan eta Nafarroan, eta gaur Sorladara joango gara erlategi bat ikustera, Nafarroan. Erlategian, Garazik laguntzen dio, bera ere erlezaina da eta Jonen langilea. Babes jantzia funtsezkoa da aurpegirako sareta barne. Ke makina ere garrantzitsua da. Sorladara etorria, hau da momentu honetan Nafarroan daukadan erlategia.
eta bueno, hemen batez ere erromeroak, ezkaiak, eskogizoa eztiak egiten ditugu. Egunerokotasunean erabiltzen ditugun gaiak dia auspoakin kea egiteko erabiltzen dugu, eta batez ere da erlauntzekin eta lasaiago lan egiteko. Eta gero trajea ezinbestekoa, eta baita espatulak, eta gauza asko horik ez. Bai erreginak eta manejatzeko eta pintza batzuk eta erabiltzen ditugu, baina gauza nahiko sencillo izaten da. Guk auspo hauek erabiltzen ditugu, erlezen bakoitzak bere sistemak eta erabiltzen ditu, baina guk erabiltzen duguna biruta izaten da, zerretxaren biruta izaten da, eta tamaina ere hau erabiltzen dugu batzuk auspo handiagoak eta erabiltzen dituzte, baina guk erabiltzen duguna hauxe da. Erlezainen zereginak askotarikoak dira, baina erlauntzak bisitatzea da garrantzitsuenetako bat. Altzen estalkiak altxatzen dituzte ondo dauden ikusteko eta lekua uzteko. Orain, erromero eztiarekin amaitzen ari dira. Oraintxe geana da batez ere espazio ematen. Justu gaude erromero eztialdia bukatzen. Gaur ikusi dugu puljak ematen hasi dela erromeroa eta zaio asko gelditugu, astebeteko loraldi bat geldituko zaio. Interesantea dana da espazio ematea bai, baina neurrian, ez? Hauek erleak oso handiak daude. Orain ni lantzen ari naizen hauenek lau altzerdiko espazio bat eman zaio. Nik eskluidorerik gabe lan egiten dut, orduan erlauntzari garatzen uzten diot. Duena da goiko altzetan eztia akumulatua batez ere, baina bi gorputz hauetan umea du. Orduan ikusiko duguna da, umea botatzeko joerarik hartu duen ala ez. Jonen ezti guztiak ekologikoak dira. Inguruan 3 kilometroan gutxienez, iturri kutsatzailerik ez egotea garrantzitsua da. Batez ere ekolurraren bitartez gestionatzen dugu ekologikoan, egiteko lan modua da, ekologikoan egitearena, eta bilatzen den batez ere da erlearen ongizatea eta besteak beste produktuen kalitatea ahalik eta altuena izatea. Orduan, kontrolatzen dizkigute erlauntzak dauzkagun lekuak, inguruan kutsadura arazorik eta ez izateko, besteak beste, errepideak diela, industrialdeak diela, edo puntu problematiko bat izango balitzake 3 kilometro barruan, hori saiestu egiten da. Eta gero dago, erlauntzaren manejoaren nondik norakoak, ez? Eta besteak beste, importante izaten dena da, tratamentuena, ez? Eta tratamentuak eta batez ere barroaren kontrako tratamentuaren aplikazioa egiten dugu, eta horiek azido organikoen bitartez egiten da, residuarik ez duzten, eta horrek bermatzen du eztiaren eta beste produktuen kalitatea ahaldan eta onena izatea. Horrek baita bermatzen du, argizaria oso permeablea da, argizariak ere gaiak xurgatzen ditu, eta argizariak ekologikoa izatea suposatzen du ahaldan eta argizari garbienarekin lan egitea. Hobekuntza genetikoa ganaduarekin lotu ohi dugu. Halere, Euskadin erlezainak hobekuntza genetikoan ari dira lanean, erle hotzanak, gaixotasunekiko erresistenteak eta produktibitate handikoak lortzeko. Erbelen bitartez, 8 urte daramatzate tokiko erleak hobetu nahian. Prozesu luzea da, baina aurrerapen batzuk ikusten dira. Erbel elkartean lan egiten dut, hobekuntza genetikari dagokionez, bertako azle bat naiz, erregina azle bat naiz, eta Tango estazioko gestioa eramaten dut. Eta batez ere bilatzen duguna da, hainbat parametro hobetzea gure erlearengan. Parametroiek badituzte, baina esango genduke lan egiten dituzgun 30 linea genetika desberdinak adierazten dutela batzuk ekoizlegoak diela, beste batzuk gaixotasunei aurre egiteko gaitasun hobea dute, umea botatzeko joera gutxiago ere bai. Orduan, ari garena da uztartzen. Erlezainek
ez dezaten izan beste arraza batekiko erosteko edo ekartzeko nahia, ez? Gure bertako erle beltza erekin lan egiten dugu, eta ezaugarri onak ditu gure erleak ere, kanpokoek dituzten bezala. Gainera gurea egokituta dago klima aldetik eta gure baldintzetara, ez? Eta batez ere nahi duguna da potentziatu dituzten ezaugarri horiek. Esan bezala, Jonen erlauntzak hainbat lurraldetan sakabanatuta daude. Horren arrazoiak azaldu dizkigu. Eta momentu honetan ditudanak da Nafarroan, erlategi hau, eta gero, egia da, Gipuzkoan Ataunen ditudala erle gehienak. Diversifikatzea nahi izaten dut, batez ere, eguraldi baldintzak eta bestelako baldintzak izaten dira, leku batzuetan gauzak ondo juteko eta beste batzuetan ez hain ondo, ez? Eta honek aukera ematen dit, beti urtero, ezti ekoizpen jakin bat izateko urte bukera bitartean, ez? Egi da egunerokotasunean Ataunen ibiltzen naizela, baina Nafarroa etortzek ematen dit bestelako ezti batzuk lortzeko posibilitatea. Eta gaina Nafarroak ekoizpen aldetik ere gehiago ematen du Gipuzkoakoan. Goizean goiz hasten dira lanean, erleak bizi-bizi estabiltzanean. Gainera, komeni da eguerdiko beroa ekiditea. Erlauntzak nahiko topera daude, batez ere oso goiz hasi garelako, goizean. Erlea oraindik pekoreatzera apenas ez da irten, eta horregatik erlauntza ditugu orain oso poblatuak. Gertatzen dena da, berandu hasten baldin bagea, gero eguneko ordurik beroenak harrapatzen ditugu, eta saiatzen geana da lehentxago hasten naiz eta orain gainean erle asko izan, ezta. Erleak erromeroarekin ondo ari direla egiaztatu du Jonek. Aurten giroak ere lagundu egin du eta oso ondo ari dira nektarra sartzen. Hemen volteatzen ditudanean, buelta ematen didanean laukiei tantanka jartzen da dana. Nektar asko ari dira sartzen, oraindik nektarra ikusten da, ez dute ondu, oraindik ez dute nektar hori ez dira eraman, baina egia esan baldintzak oso onak ari dira izaten eta izugarri ondo ari dira lanen, ez, momentu honetan. Abaraskak operkulatzen hasi dira, beraz oso gutxi falta da eztia prest egoteko. Ikusten dugu hemen ja argizariarekin operkulatu dutela, itxi dutela, abaraska, eta barruan dagoen eztiak ja kondizio onak ditu. Ikusten dugu gainera, mugitzen badugu ez dula tantanik botatzen, hemen zerbait ikusi da, baina batez ere ertzetan oraindik. Baina ja idia eztia ikusten duzuen bezala ontzen. Erlezainek bi arazo dituzte gaur egun, barroasia eta listorrasiarra. Momentu honetan, gure egunerokotasunean batez ere barroa da, kontrolatuta izan behar dugun gaitza importantena. Gure egunerokotasunean eta ekoizpenetan eta zerikusia handi dute erle galerekin zuzenean harremanduta dagoena da barroa. Baina, orain ere besteak beste, listor beltzak sekulako erasoa suposatzen digu eta negurako erlauntzak ondo ez sartzea, ez? Batez ere Gipuzkoan, nik ezagutzen duten ingurune Gipuzkoa dalako, baina baita Bizkaian eta iparraldean. Egia da hemen baita Nafarroan eta Araban eta gero ez da presentzia gehiago izaten ari garela. Jon eta Garazi lanean utzi ditugu Nafarroako erlategi honetan. Inguru eder hauetan biodibertsitatearen alde egin nahi dute. Jonen produktu ekologikoak merkatuetan aurki ditzakegu eta eguneroko zereginetan jartzen duten gogoa ikusita, kalitatea ziurtatuta daukate. Zelatungo mendilepoa Ernio mendiaren hegoaldeko egian dago, eta maiatzaren batean, ostiralean, bertan ireki zituzten ofizialki udako larreak Gipuzkoako mendietan.
Artzainek larre garaietara igotzen dute ganadua, batez ere ardiak, behiak eta zaldiak, eta bertan uzten dituzte udazkenera arte. Ohitura hau estu loturik dago gure artzaintza kulturarekin. Gaur ospatzen dugu Gipuzkoako larren irekiera, goilarren irekiera, eta honek esan nahi du Gipuzkoan abeltzain askok, neguan zehar ganadua behien eduki dutenak, bere baserri inguruan, orain mendietara, mendiko larre komunaletara igoko dituztela. Gaur egun gizarteak ikusten ditun mendi berde hauek eta ondo zaindu hauek hala daude, baserritarrak, ganaduzaleak, abeltzainek, artzainek kudeatzen dituztelako bere abereekin, bere ardiekin, bere behorrekin, bere behiekin. Azken batean, baserritar horiek, abeltzain horiek elikagaiak emateaz gain, gizarteari elikagaiak eskaintzeaz gain, mendi hauen kudeaketa eta zainketa bermatzen digute. Beraz, beraien papera ezinbestekoa eta eskertzekoa da. Larrirekirako egune oso garrantzitsua da artzaientzako. Artzai eta ganaduzalentzako. Alde batetik, mendiko larrek irekitzen dien egunean, ja, ganauzale batzuk eta lasaitasun hartzen dute. Ganadua mendia egotzen dutelako eta lana gutxitu egiten dalako beko esplotaziotan. Baina beste alde batetik artzaientzako oso garrantzitsua da, behaien bizie mendin egiten dutelako, bai gaztaia, bai ardin manejoa, eta orduan oso garrantzitsua da hori, lasaitasun bat hartzen dalako paradisu hauetan bizitzen da egoten lan egin bitartez. Eguneko protagonista handiak artzainak dira, zalantzarik gabe. Abereak askatzeko unea, mendian libre bazkatu daitezen, oso berezia da. Irekiera hau oso garrantzitsua da, azkenean urteko epoka berri bat hastea gutzako, ardiak mendia etortzeia, bere kaxa ibiltzea mendian larrian jaten, eta gutzako oso garrantzitsua da, eta uste jendiantzako ere bai garrantzitsua dela, mendiko paraje hauek garbi mantentzeko eta gauza politiak dira hauek. Gazteen presentzia aipatzekoa da, artzaintzaren erreleboa eta etorkizuna bermatzen baitituzte. Abeltzain banaka batzuk dira terreina arraza kontserbatzearen eta berreskuratzearen protagonista handiak. Bertoko arraza honek batez ere bi ezaugarri ditu. Oso menditarra da eta gure orografiara primeran egokituta dago. Berarekin lan egiten duten abeltzainak gehiago ari dira horretan gure abere ondarearekiko konpromisoagatik, etekin handiak bilatzeagatik baino. Ibai Alberdi Aretxabaletako abeltzain gazteak 2022tik gobernatzen du bere gurasoek martxan jarri zuten etxaldea. Goizero bezala, abereak ikustera joan da, zaindu behar handirik ez badute ere. Ibaik urtebeterekin edo eramaten ditu hiltegira eta haragia zuzenean saltzen du, loteka. Hazienda ugaltzeko, harrak Gangurengo zentrotik ekartzen ditu. Zaloina aurrekoa etxaldean bertoko arrazen alde egiten dute eta terreinaz gain piriniar ganadua ere badute. Zaloina aurrekoa da esplotazio bat familiarra ez. Nun haitxak eta amak urte mordo baten zier lan inauien. Bertako arrasakin apostuin zauen, pirinekak eta terreinak. Komertzializetarrak orduen terreinak hartu zituen. Salmenta zuzenien 14 bat urtero doiez eta neu hasi nintzen 2023 urtien. Eukitxaguk entorno bat ezin duela aldatu ez, aprobetxago izenak entorno ontara egokitzuta zen arrazak eta bertan dauku, Euskal Herriko arrazak dauku. Animali oso rustikoa da ez, oso gutxi emunda, asko bueltan emutetzune arraza bada. Eta hori ez, okelia be dauko oso okela gozue, edarra, kolorez eta ona. Eta eroslia jeltzerak orduen be, normalien gentiak esaten dago, igarritzen da, okelie ona dala. Nahiz eta kanal txikisak izen, emuten dauen kalidadia optimu da.
Piriniar buruak gizentzeko saltzen dituzte eta terreinak haragitarako, loteka. Guk txalak eta farenetan dugu Zubillagan, Zubillagan hiltzen dugu eta bertan prestatzen dugu paketiak. 5 kiloko paketi di 8 produktukin osatutakoak, 3 klase filete, okela gixaua, okela pikaua, sankarroia, saietza eta txuletia. Gentia komerzializatan dugu normalien ahosagoko metoduakin hasi ditzen. Baina, handitzen, ja hasi gara apurtxo bat saiaketan bebai sare sozialetatik ikusarazten apurtxo bat, eta holaxe gabitz, apurka-apurka. Terreina arrazako zezenik onenak Gangurengo testatze zentroan daude. Arrazaren ezaugarri genetikoak hobetzeko ezinbesteko zentroa da. Danak eta gure etxetik hasten dugu, eta hor goiez mejoretan gero oso importantia da Gangurenen itxendan lana. Egisa da oso lan hona itxendala Gangurenen federazio bitartez, bai bertan dazen beixekin eta bai beste esplotazioetako sekorrak eruen eta testetan, eta hango sekorrak ibiltzeko autua hartu gauen, beste batzun lanabe eskertzeko, Eta mejoretan, baina aldatu barik terrenia, Terrenia izaten jarraiketako. Talde honek esi birtualeko lepokoak ditu, estentxiboan lan egiten duten abeltzainen lana errazteko. Terreina da behi bat estensiboan lan itxeko, Terreina bat ez dauko bere lekua emun bitzazu, libertad apurtxo bat emun bitzazu. Eta, gazen lekuen apurtxoa komplikaba izaten da, baina ontsa gaur egun bai hau virtual deritzuen koiarroneikin, balana erreztu itxekako, aprobetxau lehikie beste pasto batzuk ezin zinalen aprobetxau, o beste pasto batzutan pasto regeneratibua eta landu lehik edozu, ero lan oso handixak erreztu itxen dauen metodo bada. Aretxabaletatik Arabara joango gara, Kuartango Aranera. Gillarte herri txikian, Julen Martínez de Santosekin elkartu gara. Berak ere segida eman dio etxeko tradizioari eta bertoko arraza honekin lan egiten jarraitzen du. Julenek 15 urte daramatza abeltzaintzan eta bokazioz egiten du. Ukuluan nabelburu bakan batzuk eta azitarako zezen eder bat ikusi ditugu. Hemen ikusi dezakegu terrein arrazako zezen nagusi bat, 5 urtekoa. Aintzinean lanerako ere erabiltzen ziren eta horregaitik ikusi dezakegu horreko parteko zelako gorputz indarra duen, indartsua duen, ezta? Adarrak txuriak puntak beltzekin, burua ar baten burua izan behar du, nabaritu behar da arra dela, izatza beti altua eta luzea, eta bizkar gaineko zinta beti argiagoa izaten da. Zezenak behiekin konparatuz ilunagoak izaten dira, baina beti markatu behar da kastaino koloreko argitasun hori. Zezen bidezko hobekuntza genetikoa honelako abere apartekin lortzen da. Genetikoki ar onak izatea oso garrantzitsua da, ezta? Kontuan izan behar dugu, ar batek urtean zehar estaldu ditzazkela 50, 60, 80, 100 behi. Eta azkenean ar bakar batekin behi guzti horiek hobetzea oso garrantzitsua da. Horregaitik, saiatu behar gara ar kontua asko lantzen. Torrebetxea etxaldeak 90 hektarea lur erabiltzen ditu bazkarako eta larrerako. Herrimendietan ere egiten dute lan. Eguna euritsu eta zakarra da. Herrimendi batean dagoen larrera iritsi gara eta behitaldeak gugana egin du, artzainaren ahotsa ezaguturik. Ibaik bezala, Julenek ere esi birtualak erabiltzen ditu lana eta abereen ongizatea errazteko eta otsoaren aurka borrokatzeko.
Otsoa arazo handia baita estentxiboan lan egiten duten abeltzainentzat. Abeltzaintza munduan ere modernizatuz goaz, eta ikusten dituzuen lepokoak duela urte batzuetatik ona jartzen ari gara, esi virtualeko lepokoak dira, esirik gabe dauden mendi eta larreak aprobetxatzeko, garbitzeko eta behiekin garbitzeko gai gara lepoko hauekin. Udako mendietan ere jakiteko momentu oro non ditugun animaliak erabilgarri ditugu. Zonalde honetan gainera otsoarekin nahiko arazoa dugu eta behiagoen kasuan abuztua eta iraila bitartean erditzeko daude, eta orduan txalak non dituzten eta erditzeak non egiten dituzten errezago ikusten dugu. Menditartasuna da terreina arrazaren ezaugarririk baloratuenetako bat. Terreina arrazaren berezitasun bat haren rustizitatea da, ezta? Urteako hilabeterik gehienetan mendian izaten ditugu, eta beste arrazekin konparatuz mendian dagoena jan dezakete eta horrela bere ugalketa zikloa eraman. Beste arraza batzuek lodiago egon bar dira edo terreina arraza egon daitezke txalarekin eta ja berriro urrengo ugalketa prestatzen. Torrebetxea ganadutegia haren aitak jarri zuen martxan duela 30 bat urte. Arraza galtzeko arrisku larrian zegoen eta 150 abelburutik aurrera suspertzen hasi zen. Torrebetxean bertoko arraza gehiago ere badituzte. Hauntz azpigorriak eta Euskal Herriko mendizaldiak besteak beste. 80ko hamarkadan Galzorian zegoen arraza oso egoera txarrean, eta errekuperatzen hasi ziren abeltzainen artean nire aita zegoen. Orduan 150 behi ingururekin hasi ziren, eta Galzorian jarraitzen duen arren, esan dezakegu terreinaren egoera hobera doala. Nik hemen jarraitzen dut euskal arrazekin, gustoko dugun manejoak egiten ditugulako, ahalik eta estensiboen. Odol garbikoa izateaz gain, terreina oso ona da beste haragi arraza batzuekin gurutzatzeko. Menditartasuna eta erditzeko erraztasuna transmititzen dituta. Behi honenei, zezen terreina botatzen diegu, aurrera usteko emeak bermatzeko, eta beste behi batzuei ere kruze industriala egiten diegu, batez ere txaroles arrazarekin. Erraztasuna dutelako erditzeko eta haragitarako txal hobeak ateratzeko. Gure txalen salmenta zuzenean egiten dugu familientzat loteak eginez, jatetzeek ere erosten digute gure produktua eta Arakai kooperatibaren bitartez. Bertoko arrazak eta bereziki terreina arraza funtsezkoak dira mendiak eta haranak garbi eta zainduta edukitzeko. Gizarteak baloratu beharko luke bertako arrazekin, arraza hauekin abeltzainok egiten dugun lana, ezta? Hemen ikusten ditugun landa hauek, ikusi ditugun mendiguneak ere mantentzeko nahitaezkoak direlako arraza hauek. Ibairen eta Julenen laguntzaz, ia ukuluratzea beharrez duen arraza bat nola gobernatzen den ikusi dugu. Kalitate handiko haragia ematen du eta gure abeltzaintza ondarearen parte da. Ibai, Julen eta haien moduko abeltzain bokaziodunek terreina arraza hobetu dute eta hobetzen jarraitzen dute.